Bale, ba, eguneko amabi terria ketirela, iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unea. Eta horretarako gaur gurean dugu Xabier Lertzundi Hernaniko alkatea, kaixo eta ondo etorri, gurera. Kaixo, eguardian, eskerrik asko. Tira, ba, Hernanitik iritsitako azken berrien bueltan, ez bada bat, ez, bereziki posgarriena izango dena udalerrientzat, zero zabor ziurtagiria eskuratu du udalerriak berak, ez zer suposatzen du honek? Bueno, bada, pozgarria, zuk esan duzu bezala, albiste pozgarri bat bada, eta bada, ba, urte hauetan egindako lanaren rekonozimendu bat, ez? Zero hondakin hiri izatea da, Europako ziurtapen estandarizatu bat bada, eta Europa mailan edo iparraldeko herrialdekin bateratxu edo jokatzen ari garen sensazio bat bada, ez? 2010ean Hernanin abiatu zen zero zaborreko ibilbide hori, ekimen desberdinak eta martxan jarrita, eta esan dakoa, ez? Hau bada, ba, honek poza, eta eragiten digu sensazioak bide honean goazena eta indarra ematen digu da bide hortan jarraitzeko. 10 urte esan duzu ez da gutxi, ez da hor prozesua konplexuare izan da, luza izatea ez da parte? Bueno, neurri batzuk jakina da, ez? Ez dira erresak izan, hondakinen kudeaketa bada sistema oso konplexua dana, kantitatez aparte, ba horren atzean kudeaketa lan handia da olako, baino pausoz pauso junga eta ikusi dugu ba pauso eman ditugun pausoiek onak izan diala. Hor bestak beste atezatekoare aipatu genezake, beste hainbat kontu ziurrenik ez martxan izango dituzuen, nolako izan da herritarren jarrera azken 10 urteotan ez gauza asko ikasi ingo zituzten baita ere. Bai, a ber, ekimen desberdinak egon dira, segurazki atezatekoa da, ba neurririk eta handiena hartu zana 2010ean, ez? Bueno, ohitura aldaketa bat suposatu zuen bere garaian, ba, herritarrak egin behar izan genuna, eta gaurkoz gaude udalak egindako apostuei esker, baina batez ere herritarrek eta enpresek egin duten lanari esker egunerokoan, ez? Eta horri esker lortu dugu ziurtagiri hau. Atezatekoak argi erakusten du, bueno, oinarrizko bilketatik abiatu behar dela birziklapen on bat egin ahal izatea, eta atezateko datuek argi erakusten dute sistemarik eta eraginkorrena badala, ez? Datuak aipatzearen, ez? Bueno, errefusa edo bereizi ezin den frakzio hori urteko Hernanin biztanleko sortzen deguna edo bataz bestekoa sortzen dena ean Hernanin euneko 75 gutxiago sortzen da, ez? Orduan, ez da guri gehiago gustatu edo guk alde egiten degula bakarrik, datuak beraiek ere erakusten dute efizientagoa badala, ez? Eta zero zabor izataren bide horretan, ez? Zer beste kontu duzu eskuartean? Badaude, ekimen desberdinak, ez? Segurazki, etxeko bilketan eta jartzen dugu atentzio gehiena, baino industria guneetan ere Hernaniko udala hasi ginen bertako bilketa zuzenean egiten, ez? Hor ere, atez ate jasotzen ditugu hondakinak industrian, ez industri hondakinak, horiek ba, hortara dedikatuak dauden edo enpresek egin behar dutelako, eta hor ere, enpresei ba, beste inun egiten ez dan moduko bereizketa egiten da oinarrian, ez? Datuak oso onak dira enpresetan eta lortzen ditugunak ere, eta hor bai martxan daukagu jarrita sortzez besteko ordainketa, ez? Hau da, zenbat eta gehiago sortu, ordun eta gehiago ordaintzen dute enpresek, ez? Hor ere badago prebentziorako ero neurri bat ere hartua, ez? Zenbat eta gutxiago sortu beraz, ordun eta gutxiago ordaindu beharko dalako tasa hori. Interesgarria bada, eta horrekin ez behin ziurtagiria lortuta hor, bueno, izarren kontu bat badago erdian, ez, bost izar dira guztira, hiru eskuratu dituzue, beraz, oin, ze pausu geratzen da egiteko, ba, bueno, ez, zero zabor helburu horren baitan. Hoi da, auditoretza lan bat izan da, elkarte desberdinekin eta aritu galanean, eta 2018 adierazle edo indikadore egon dira, hoien arabera guk martxan genitun ekimenak eta neurtu dira, eta horrekin, 160 puntu edo lortu ditugu, esan bezala, 5 izarretik 3, ez? Orduan, oineko oinarri bat ematen digu, bidean aurrera juteko, ez? 5 dira gehienezko izarko purua, pixkanaka izarko puru hoien bila joan beharko genuke, ez? Eta hori da bentzat, Hernanitik egin nahi duena apostua. Talako kontuek irakaspen asko eskatzen dituzte ere, ziurrenik eta bueno, aipatu zu zeharka ez, bakarrik ez duzuela egin, ez? Nun fijatu zarete edo non dira adibide interesgarriak ez talakoei heltzeko? Baina, esan dakoa ez, ohitura aldaketa bat bada, pedagogia lan bat ere badago hemen, nik ustet lehenengo mailan jarri danean hondakinen debate hori
denak ere ikusi degula hondakinek ze arazo suposatzen duten. Hondakinak ez dira bukatzen guk nunbait uzten ditugunean, ez, prozesu bat hasi behar da horrez, eta horrek ondori batzuk ere baditu, eta uste debate honek guztiak lagundula hortan, ez? Denak ere herritar guztik ere kontziente izaten hondakinek ze garrantzia duten, eta zer ondorio sortzen duten klima larrialdi hontan, ez? Eta hartzen dira neurri hauek klima larrialdiko ondorio hoietan lagundu dezaketela, ez? Gaur egun esan dezakedana da edo neri iruditzen zait beintzat atezatekoa badala neurri oso pedagogiko bat, norberari bere hondakinak kudeatzean nolabait ere bideratzen dulako eta oso bisuala dalako. Eta horrek ere zer hausnartu gari ematen digulako egunerokoan praktikatzen dugun guztia, ez? Bueno, beraz, badugu Hernani horrez, lehenbiziko horretza, ziurtagiri honekin, bada eredua Euskal Herriaren zat ere, beraz, ikusiko dugu, ez, gaur egun hainbeste hitz egiten den klima aldaketa, eta antzeko abarrak, ez, zertan eusten diren, eta honek ere, hainbatean badu lotura buru jabetzarekin, berarekin, eta horretan ere, Hernani, bazabiltzate, bide oso interesgarri bat lan zen, iragan urtean, okerrezuan abila aurkeztu zen duten herri burujabea izateko proiektua, ez? Zertan datza horrek edo nola azaldu daiteke zer den proiektua bera? Bai, urte batzutako barne lanketa badarama prozesu honek 2021ko urriaren batean hola publiko egin genuen Hernani burujabe plan estrategikoaren aurkezpena, eta plan estrategikoa hau da nahi ere tokiko garapen jasangarriaren aldekoa, ez? Eta modu simple batean edo azaltzeko bi galderei erantzuten die, ez? Zer nolako Hernani nahi dugu hemen eta hemendik eta epe batea, eta Hernani hori nola eraikiko dugu, ez? Zer hortan, tokiko garapen, baino jasangarri baten aldekoa, ez? Hor, detektatu dituguna da, pertsonak, oinarrizko beharrak, asetuak, eukitzeko zeintzuk dian sektore estrategikoak, eta hoietan lan egitea, eta hoietako bakoitzean lan egiteko modu bat ere martxan abiatu dugu, ez? Erpin publiko, herritar eta ekonomikoa, hiru erpin horiek, hiru eragile horiek elkarrekin lanean ariko geanak, ez? Honek atzetik badu teorizazioa handi bat eta lan teorikoa handi bat badu, baina gero praktikan ekimenekin martxan ikusten dena, ez? Eta urte eta erdiako ibilbide honetan ja ekimenak ere ari dira ikusten eta ari garenak ere ekimen horietaz gozatzen. Hor hasiera batean ere txarto goratzen ez badute proiektuen aurkezpe mezalako bat egin zenuten eta gero hori eta gero jada martxan jarri dira, zertan da orain ez, zenbat jarri ahal izan dira martxan? Baitu hainbat sektore estrategiko martxan, bakoitzak bere abiadura darama, batzu garapen maila handiago batean, beste datu gutxiago batean, baina ekimenak ari dira martxan, ez? Baditugu martxan elikaduran, gero igual sartu gaitezke gehiago, ez? Zatzmaz, baina bai elikaduran, bai zantzan, bai telekomunikazioetan, bai energian, ekimen desberdinak martxan, eta interesantena dena ez daudala bakarrik egiten nahi, ez? Udala herritarrekin batera. Hemen ikusi deguna da, honek bultzada eman dula herritar batzuk elkartu eta beraien artean ere udalari esateko zer behar duten, zer nahi duten, eta horrekin batea elkarrekin eraikitzen juteaz. Eta hori da Hernani burujaben nahietako bat edo helburuetako bat, ez? Herritarrak modu antolatu batean udalarekin maila berean lanean aritzeaz, eta hori lortzen ari da. Aipatu dituzu hor ertzez berdin batzuk eta besteak beste, ez? Goazen proiektu horietaz gehiago hitz egitera, hor esaterako baduzue proiektutxo bat martxan zaintzaren bueltakoa, ez? Egia da azken urteetan gainera pandemiarekin, ez? Gehiago zaintza guztion ahotan dago, baina egia da horri irtenbideak emate aldera, ez? Proposamenak askotan geratzen direla gehiago sistema edo agintari handien eskuetan eta herriz-herriagian bestelako kontu batzuk aurreratu daitezke. Bai, zaintzaz hitz egiten dugunean badirudi azken aldin, ez? Lehen lerroan jarri dela eta asko hitz egiten dela zaintzaz. Ez guk argi ikuste genuen, zaintza beharrak gero eta gehiago izaten nahi dela, baina zaintzaz hitz egiten dugunean ezin genuela alde batera utzi zaintza lanetara dedikatzen dian lan baldintzak, ez? Eta uste eta askotan zaintzaren inguruko diskurtso askoan kamotz gelditzen diala, beste erpin hori horri begiratzen ez diotelako, ez? Guk argi genuen zaintza sektore estrategiko bat dela, Hernani burujabe bezalako plan estrategiko batean lehen lerroan egon behartzula zaintzak, beharraz aparte lan pedagogiko handia dagoelako egiteko zaintzan ere, eta bi helburu markatzen ditugu zaintza sektorian batetik, zaintza behar horiei hobeto erantzutia,
eta bestetik baita zaintza lanetara dedikatzen dian hoien baldintzetan ere modu positibo batean eragitea, ez? Neurri zehatzak hartu ditugu, ez? Batetik etxezetxeko laguntza zerbitzu publikoa dago eta horria zerraniko dela apostu importante bat egintzun. Batetik orduko puru gehiago ematen ari gea, eskaintzen ari gea, eta esango nuke Euskal Herrian proportzen ordu gehien eskaintzen dituen herrietako bat gehala. Eta bestetik, inbertsio ekonomiko handi bat eginda, lehenengo aldiz langile horiek lan hitzarmen bat edukitzeko, ez? Hor, udalak esfortzu handi bat egin du eta poztekoa da lehenengo aldiz lortu dalako langile horiek edukitzea, ez? Eta bestetik, berritzailea den zerbitzu bat ere sortu dugu edo programa bat sortu dugu, ez? Auzo zaintza izen aduna, hontan adineko pertsonen bakardadeei aurre egin nahi diegu, aukeratu gabeko bakardade horiei, eta batetik, bueno, identifikatzen ditugu pertsona horiek, beraiei esku hartze bat eskaintzen diegu eta komunitatean txertatzen laguntzen diegu. Baina era berean, lan hori egiten dute zaintza lanetan dabiltzan Maitelan irabazi asmoik gabeko kooperatibako pertsonek. Bai, honekin lortzen duguna da, pertsona hauek bere garaian, atzerritik etorritako emakumeak dira, zaintzara dedikatzen dianak, kooperatiba sortzeko lan egin zuten, eta udalak hitzarmen bat dauka beraiekin programa hortan parte hartzeko. Lortzen duguna da, beraiek lan estable bat edukitzea, eta lan jardunako parte bat formaziora ere dedikatzen da, eta kasu honetan euskararekin adira langile hauek. Beraz, sare handi bat bai osatzen duela esaintzaren, bueno, aipatu dituzun proiektu hauek, eta nolako harrera izan du honek herritarren gan, ez da? Bueno, agian beste proiektuekin ere errepikatu daiteke ez gauza berriak dira, eta, bueno, herritarrak ere ez horretan murgiltzea. Bai, auzo zaintza proiektu honek, auzo zaintza sare publiko komunitaria izan du, bada, bakardadean egon daiteken pertsona hori arreta ematea, baina komunitatera berriz ere bueltatzea da helburua, ez? Hortarako komunitateak prest egon behar du. Eta hemen programa honek urte bete du orain, eta hiru auzotan jarri genuen martxan, eta hor ezinbestekoa izan da auzo hoietako elkarteen laguntza, ez? Nolabait ere, beraiek ere agente komunitario bezala ikusten dute, ez? Eta uste lortu degula debate hori edo hausnarketa hori kalera ateratzea, ez? Eta eragileek bere burua ikustea, ba, gu pertsona, adineko pertsona hauek sozializatzeko agente aktibo izan gaitezke, ez? Urtebete proiektu honekin, 15-20 pertsonen segimendu individualizatu bat egiten da, taldeko ekintza batzuk ere egin dira, eta bueno, pertsona hauekin egotea, eta beraiek kontatzen dutenean eta balorazio egiten dutenean gozoa bada, ez? Aurrekoan beraietako batzukin egon eta esaten ziaten, ez? Ni ez nintzen etxetik ateratzen, baina bain gogoa daukat etxetik ateratzeko, ez? Eta auzo bateko elkarteko kide batek esatezen, ez da gizein diezuen hauei, ez diala gelditu ere egiten, ez? Bueno, ba, merezi du, ez? Balorazio horiek eta feedback horiek jasotzen bali maitugu, merezi du martxan jarri ditugun programa honek, eta esan bezala, proba pilotu bat egin dugu, baina bain, pixkanaka herri osoan zehar zabalduko dugu. Gero beste kondutxo bati helduta, ez, Hernanik baduka bere txampon propioa, ez, aurrela esan da oso kuriosoa egiten da, eredu nahiko badira honek merkatuan, edo herriko merkatuan ere izango du eragin agarmena, izan ere, ez, alakoetan kapitala bera udalerrian bertan mugitu da. Hori da. Bai, a ber, honen hausnarketa etorri zen, Hernani Burujabe plan estrategikoaren barruan, pandemia hasi aurretik hasi ginen, baina pandemia nolabait azeleratu egin zuen, ez? Eta aurra hausnarketa bat zegoen, ez? Esaten genuen, diru laguntza publikoak bono sistemak eta jartzen ditugunean, herritarrei mesede bat egiten zaie, eta mesedetu egiten dira, komertzio txikiaren nolabait bultzatzaile edo, ez? Baina bai ikuste genuen, ez, adibidea jartzearen. 40 euroko bono bat 50-an bihurtzen danean, 10 euroko alde hori instituzio publikoa jartzen du, baina ez dago sistemari garantizatzeko diru publiko hori herrian bertan geldituko danik, ez. Horri bueltaka hasita, Ekilur kooperatibakin topo egin genuen, eta hauek badute sistema bat, eta haiekin hitzarmen bat egin genuen, ez. Eta nolabait da, obari sistema bat. Kanpaina desberdinak egin ditugu, eta da, sare hortan dauden komertzioetan erosketa bat egiten degunean eta sistema honekin ordaintzen degunean errekarga bat jasotzen dugu, ez? Ez da gutxiago ordaintzen degula, baizik eta obari bat jasotzen dugu berriz ere komertzio txikian gastatu alizateko, ez? Sarean dauden horietan. 80tik gora establezimendu daude sartuta, 600tik gora bazkide,
Eta azkeneko kanpaina, Gabonen inguruko kanpainan egin genuen, eta datuak argia dira. Sartu dan diru publiko bakoitzeko, edo sartu dan euro publiko bakoitzeko, 6 euro inbertitu dira. Eta 6 euro hoiek ibili dira, euro publiko bakoitzeko 6 euro ibili dira, edo dabiltza Hernaniko komertzio txikitan bueltaka, ez? Sistema oso kompletoa dan sistema bat da, komertzio txikiarekin edo merkataritza txikian apostu egin deguna eta horra abiatu deguna, baina Hernani buru jaben dauden eragile eta sektore desberdinetan zeharlerroa izan daitekena, eta zergatik ez, eta lantzen ari gara udalak berak ere sistema honekin kobratu alizatea, bai ordainketak egin, baina baita bere zerbitzuen kobraketak ere egitea, ez? Datuak oso onak dira, irailean hasi ginen kanpaina bat egin genuen iraila aurrea bitartean, Gabonetan beste bat egin genuen, eta ez dugu sistemarik eukit emaitza hau eman dunik. Bai, ez, egia da, ibilbidea ez delain luzea, eta badirudi ez, ikusiko dugu orduan ez, horrek horrela jarraitzen duen. Eta hori ere, bueno, aipatu dugu ez, herriko merkataritza bera, eta hor bada beste afera bat, baduela harremana ez, herriko, edo, bueno, ez, inguruko elikagaiena izango litzategena ez, horrekin nolako esku edo harremana duzue? Beste sektore estrategiko bat, ez, elikadura buru jabetza edo esaten dioguna, Hernani buru jaberen barruan, ez. Eta zan, nola egin plan bat Hernanin sortzetik, Hernanin kontsumitzeraino, ez? Eta bide hori guztia erresteko, ez? Eta lehen esate genuen bezala, ez? Maila teorikoan esate genuen hori, ez? Nola egin udalak herritarrekin batera eta sektore ekonomikoekin batera. Bueno, ba hemen lortu dana da, lehenengo aldiz Hernaniko abeltzan eta nekazarien elkarte bat sortu dala, ez? Bultzatu dala. Eta horrekin, Hernaniko udalak hitzarmen bat egin dula, diru bat bideratu dula hortara, beraiek dituzten beharrei asetzeko, ez? Elkarte bat sortu da, beste bat ere, kontsumo elkarte bat ere sortu da, herri lurri zen adunan, eta bi elkarteak elkarlanean daude denbora osoan, bueno, esate genuen zirkulo osoa itxia alizateko, ez? Hernanin ekoizten dan hori, Hernanin bertan kontsumitzera, ez? Elikadura plan oso bat diseinatzen ari gara, egunetan aurkeztuko deguna, eta tartean bai egongo da, neurri garrantzitsu bat hartuko dana, transformazio gune bat edo sortzearena, ez? Hau da, badia hainbat produktu ekoitzi daitezkenak eta momentuan kontsumitzen edo saltzen ez badia, galdu egin daitezkenak, ez? Bueno, transformazio gune honetan nola egin Hernanin produzitu dan hori, transformatu eta beste modu batera kontsumitu alizateko modu erakargarriago batean, ez? Orduan, nola baitere zirkulu guztia izten ari gea. Eta zirkulo horretan ere ez bada jasangarritasuna, eta bueno ez, horretaz ere hitz egin beharra daukagu, gainera batez ere ez azken hilabeteetan, ez hainbat proiektutaz hitz egin da telebistan, lehen kasik ez, ez genituen ikusten ez nuen ezagutzen ez, energia gora eta bera, eta bueno, Hernanin ere ez, horri bidetxoa ireki gura izan duzue. Bai, jasangarritasuna bada gure proiektu estrategikoaren zeharlerrotasunen bat, eta energia bada ere beste sektore estrategiko bat, ez? Energia buru jabetzaren baitan ere, Hernanin sortu da Enercom izena dun energia komunitatea, beti ere irabazi asmori gabeko energia komunitate bat, nik uste hori azpimarratzea ere garrantzitsua dela, ekimenak aurrera eman daitezkelako irabazi asmori gabeko dian eragileekin, ez? Eta ala ari gea egiten. Komunitatea sortu da, 100 gora bazkide bagaude komunitatean, udala bera bazkide bat gehiago da, eta hemen dagoen plana da, jada hasidia eraikitzen, bueno, eraikin publikotan udalak albidetuko du plaka jartzea, plaka fotovoltaikoa jartzea, eta hor sortzen den energia aprobetxatu alizatea komunitateko bazkide dianen artean, ez? Nolait ere, sortzea eta gero konpartitzea, ez? Konpartitua edo deitzen zaion sistema honetan. Zer mundu guztiak ez dauka etxe bat edo telatu bat nun plaka jarri, eta mundu guztiak ez dauka inbertsori egiteko dirua, ez? Orduan zertarako dago udala, gutxien daukan tenoien lagundu alizateko, ez? Orduan udalak baliabideak baditu, jartzen ditu, eta udalak egiten duna da, errestu energia hau etxe gehiagotara iristia, ez? Izan, almen ekonomikoa edo ez izan. Eta horretaz, aparte, bueno, ez daipatu dugu hainbat ertz badirela, badude teknologiak ere, baina bestak beste, usatuko litzaiak galdetzea apur bat pobrezaz eta bazterketa sozialaz, ez izan ere, bueno, ez ditugu bizi garai bat ere xamurrak hori dagokion, ez? Eta, ea, kontatu alde guztun, ez, kasu honetan, edo alor horri iritzita zein den Hernaniko egoera. Hernaniko egoera ez da desberdina beste herrietatik, ez gehiago edo ez gutxiago, ez hobeto ez okerro, ez? Zoritxarrez, krisi garaiak daudenean, beti
gutxien daukatenak ateratzen dira kaltetuenak, Hernanin egoera horiek baditugu, hausnarketa egin behar deguna da, egoera horiek nola aurre egin, ez? Eta gure plan estrategikoan Hernani burujabe ere badago hori buruan, ez? Modu asistentzialista batean egin behar degun pertsona hauen hartatzea, edo pertsona hauek tresnak eta baliabideak eman behar dizkiegun, ba, beraiek beraien bizitzan aurrera egiteko, ez? Adibide batez, aipatze genuen energia komunitatea orantxa aipatu degula, ez? Bueno, udal guztiak dauzkagu energiarako, energia pobrezian dauden pertsonentzako diru laguntzak, ez? Bueno, eta zergatik ez energia pobrezian dauden hauei energia bera eraman, ez? Eta horregatik esaten genuen energia komunitatea eta kontsumo autopartekatuarena, ez? Ez dauka nahi zergatik ez diogu energia emango, ez? Ustet ere behar gehien dutenei laguntzeko beste paradigma batean sartuko ginatekeela, eta nik ustet etorkizuna hortik datorrela, ez? Laguntza guztiak ondo daude, baina hausnarketa bat egin behar degula. Laguntza askok badutela ere etiketatze bat. Eta ustet erakunde publikoek hortan hausnartu behar degula eta beste mota bateko laguntza sistemak herritarrak aldunduko dituen laguntza sistema jarri behar ditugula martxan. Ba, beste gai batzu helduko diegu, ez? Izan ere, bueno, hemen esan dugu, ez? Abanikoa zabala baduzu hori arakatzea, baino ez dago, adibideak ikusi eta ikusteko ere, ez? Ba, ibilbideak egin daitezkela. Eta honetaz, aparte, esan bezala, orain gutxi udalerrian izandako eskubide urraketen bueltako txosten bat, bueno, aurkeztu duzu, ez? Horretaz zer gehiago kontatu aldi guzu, ez? Izan ere, azken aldian memoriarekin lotuta ere, ba, gabiltza urrats asko ikusten eta hor Hernanitik ez heldu gura izan diozue, bueno, ez? Auspor bai, ba, Hernani bai izan dela azken hamarkadetan violentzia politikoa jasadun, neurria hundian jasadun herri bat, ez? Azken 40 urtetan lan hau izan da 1960-tik ba, gaur egun arte, 1046 giza eskubide urraketa jaso dira eta 707 biktima. Zenbakiak ikeragarriak dira, ez? Lanketa hau 2014an edo hasi izan, ez? Garaiko udalak eta bertan zauden alderdi edo udal talde politiko desberdinak adostasunez bizikidetza lantzen hasteko erabaki hartzen dutenetik, pauso desberdinak emantzian eta 2017an Arantzadi Zaintza Elkarteari enkargatu zitzaion dokumentazio lan hau egitea, ez? Txosten aurkeztu eta azkeneko nolabait ere azkeneko pauso edo mendana liburu aurkezte izan da, ez? Esan bezala, asko sufritu duen herria da, sufrimenduak oraindik ere badiraute, oraindik ere bukatu ez dialako, baina horiek denak ezagutarazi behar dira. Ez, pertsona batzuk beraien testigantza eman dute izena bizenekin, beste batzuk ez dute izena bizenik eman nahi izan, beste batzuk ez dute testigantzarik eman, baina artxiboan eta datuak badaude. Ustet bakoitzaren, liburu hortan agertzen dian, biktima bakoitzaren erritmak errespetatu den behar ditugula. Eta nik ustet udaletik, udaltalde politiko guztiak hortan bat eginda saiatu gehala. Eta esaten genuna, herriko egia jakin behar dugu. Ez? Aurrera egin alizateko. Ez? Bizikidetzan pausoak eman behar balin baditu, jakin behar dugu aurretik zer dan gertatu dana. Eta liburu hori hortarako tresna bat da. Ez gertatu denaren inguruko relato bat egiteko, bakoitzak bere relatoa egingo durako seguraski, baina gertatu dena hor dago eta hor datuak daude, eta argi eta garbia agertzen da, Hernani asko sufritu duen eta sufritzen ari den herria dela. Bai, ez azkenan errekonozimendurako tresna bera bada. Lehenengo pausua, ez? Biktima horien errekonozimendurako lehenengo pausua bada gertatu dena jakitea, ez? Zer gertatu da, zenbat biktima daude, eta horrengo pausua, eta horrekoan udaltalde politiko guztik gauza bera esate genuen, ez? Horrengo pausua bada, biktimei errekonozimendu hori egitea. Gero bestaldetik, izan zirelako, izaneko txokotxo bat ere inauguratu duzue, zer dakar honek, izan ere berritasunik ere honek badakar apur bat ez, bueno, ez, bai, lantzen den gaiari, eta, bueno, ba, bakarrenetariko ez, bigarren edo ez daki den hori, bueno, zukontatuko jazu, beto. Bai, bigarrena Euskal Herrian, lehenengoa Derion dago, eta hau beti esaten dut, eta aurkeztu dugun za desberdinetan, ekitaldi desberdinetan, eta aipatu dut. Udalarentzat xumea izan daiteken egitasmo bat baldin bada, udaltalde guztiari, gobernu talde guztiari asko bete digun proiektu bat izan da, egitasmo bat izan da. Ustet, erakunde publikoak bagaudela lan ezigarri bat egiteko, pedagogia egiteko, eta ustet, dolu perinatala, hain tapatua, hain gordeta dagoen gaia azalaraztea, kasu honetan udalaren lana bazala, ez.
prozesua oso politia izan da, ikusita dolu perinatalaren atzan dagoen sufrimendua, baina oso modu xumean abiatu genuen, ez? Herritar bat nerekin jarri izan zuzenean harremanetan, esan ez bere etxan ze gertatu zitzaion, ez Zeberio eta Dani Llopis, bikoteari, gertatu zitzaien, bueno, ba, 24. astean okerrez banago, umea galdu zutela. Eta berak adierazten du, ez? Berari umeara kutsi zioten, baina ez zioten aukerarik eman ume horrekin zer egin edo gorpuzki horrekin zer egin, ez? Eta berak, bueno, hori landu edo lantzen jundanean, konturatu da, olako galerak gertatzen dianean, errituak egiteko espazio fisikorik ez dagoela. Eta hori harremanetan jarri zen, eta segituan ulertu genuen. Segituan konektatu genuen bere minakin, bere beharrarekin, eta jendartean zegoen behar horrekin, ez? Orduan, basati, zut oso modu xumean, abazitzen zinegotzi bat eta biak, biak pasiatzen hilerritik, gune egokiena bilatzen. Argien ulako, bazter batean ezintzula izan, eta orduan hilerriko, ba, sarreran dagoen gune zentral batean kokatu dugu, artista batekin, erraniar artista Satxa Jauregiekin jarri ginen harremanetan, berak bere proposamena egintzun, eta izan da talde lan bat, bai, sufrimendu hau izan zuen familiarekin, eskutsik elkartearekin, artistarekin, eta udalarekin batera, ez? Eta orain, aste bete inguru edo aurkeztu genuen da, esan bezala, eh? Gertutik, gertatu ez bada, sufrimendu hau ulertzea zaila da, baina inauguratu genuen egunean, ikusi genuen benetan dolu perinatalak zer nolako mina eta sufrimendu eragiten dunez. Zenbat familia gerturatu zian, eta asko gertukoak zian, eta ez genekin gertatu zitzaiela, ez? Eta oso betegarri izan zen guretzat, familia horiek eskerrak ematearena, ez? Nolabait min hortan lagundu balin badezakegu, ba ustet udaletik oso pozik egon gaitezkela, ez? Hernanin kokatuta balin badago ere, Gipuzkako bakarra da Euskal Herriko bigarrena, ez da hernaniarrei zuzendutako espazio bat, urrun hemendik ere, pues, mundu guztiak fase hontan balin badago, behar hori sentitza balin badu, hernaniko hilerriko ateak irekiak ditu, eta izan zirelako txokoa ere beraien eskura dago. Eta bukatzeko, tira, sagardoak ere egiten du ospetsu, Hernani, eta orain batxotx garai betean aurkitzen gara, ez? Horre, kanpaina bat aurkeztu zenuten, hasieran babai eraso matxistak eta rasistak bueno, prebenitzeko, eta bueno, ez, horren bueltako kanpaina berria, gainera hor, bueno, interesegarriare iruditu zitzaidan, ez bereziki, ba, bueno, pedagogia aldetik ere, ez, ba, ostalariekin harremana izan duzuela hau aurrera ateratzerako orduan, nolako esperientzia izan da, izan ere, ez da inoikoa, ez? Bueno, alako formakuntzak abian jartzea. Bai, ostalariekin, bueno, azken urteetan elkarlanean gabiltza formakuntza desberdinak emanez, eraso matxista edo arrazistari gertatuko balitz, ze protokolo dagoen eta martxan nola jarri, erantzun ona dauka, ostalarien partetik, beharrezkoa ikusten degulako. Sagardoaren kulturan, sagardoaren munduan txotx garaia bada, seguraski, bueno, seguraski ez, seguru, jende gehien erakartzen duna, ez? Oso garai politxe izaten da, sagardoaren mundua ezagutzeko, ba, Hernanin eta inguruko herritan sagardoaren lurraldean gure izaeraren parte bat badalako, ez? Gure baserriak eta gure ingurunea defini ezin alitzateke sagardorik eta sagardoaren kulturari gabe, ez? Sagarri gabe eta gabe. Kanpaina hau zertara dator, gu oso pozik gaude, ez? Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo sagardoaren munduaren eskaparate izatearekin. Baina kanpainonek eta luzatu den espotak argi esaten du, sagardoa ez da itzakia edozer jarrera izateko, ez? Edozer jokabide izateko, ez? Jokabide desegoki asko izaten dira, askotan emakumeek, LGTBI kolektiboko pertsonek edo pertsona arrazializatuek sufritu behar izaten dutena, eta askotan sagardoa itzakitzat jartzen da, ez? Ez, sagardoa ez da arazoa, ez? Arazoa da norberak izan dezaken jarrera, ez? Eta hau bazen, nolaiteko deialdi bat, ateoak irekita daude, etorri, gozatu sagardoaz, gozatu Hernaniz, gozatu sagardoaren lurraldeaz, baina duzen jarrera ez dugu onartuko, ez? Ez erabili sagardoa aitzakitzat, ez? Norberak hartu dezala bere burarekiko ardura, eta ingurunekoek ere, beraien inguruan dauden pertsonena ere, ez? Ze, espota izan da, igual oihartzun gehien izan duna, ze izan du oihartzuna, baina kanpaino honetan beste lelo batzuk ere bat zeuden, ez? Eta bat da oso esanguratsua eta oso interesantea dana, ez? Eraso bat, eraso izaten jarraitzen du, baita zure lagunak egiten badu ere, ez? Eta uste, ardura kolektibo hori ere hartu behar degula, eta
ba, ezegokiak diran jokabideak dauden hoietan, ba, gure inguruko jendea ere gelditu behar degula. Eta hortaz aparte datuak aurrerago ezagutuko ditugu, baina tira, ez? Oraingoz nolari da izaten aurtengo denboraldia bera, ez? Jende esan duzu, ez? Jende pila bat joaten da Hernanira, ez? Horretarako lekua baita eta, bueno, guzti gustatzen zaigu izan Nafarroatik eta Bizkaitik ere eguntxo bat behintzat pasatzeko. Datuak normaltasunera bueltatzen ari dira, ez? Azkenean 2019ko urteko datuak dauzkagu datu normalak, izan 2020an pandemia dela eta erdi-zerdi gelditu zen txotxgalaia, 2019ko datu horietara bueltatzen ari gara, ez? Egia, txotxgalaia gero eta nolabait luzeago izaten ari da, ez? Jendearen afluentzia gero eta lehenago hasten da, eta gero eta beranduago bukatzen da, ez? Ja, urtarrila bukaeratik ere nabari da jende gehiago etortzen dela. Sagardogileek aipatzen dute pozik daudela, daukaten harrerarekin, Hernanin ere ikusten dugu jendea badatorrela, eta badakigu, ba, hemendik aurrera martxoa izaten dela garairik eta, esango nuke, jendetsuna, ez, jende gehien etortzen dena, ez. Baina, bueno, balorazio positiboa da, gaur-gaurkoz, oraindik ere zorionez esan dezakegu, ez da, kanpaina funtzionatu duen edo nola izan den, baino, bueno, jarrera egokiak izaten ari diala, eta horri eutsi nahi diogula, jendea animatzen degula etor dadila sagardo mundua ezagutzera, etor dadila Hernanira ondo pasatzera, baina beste ere ondo pasatzen utzi dezagutela. Baina horrela izaten jarraitzen duen, eskerrik asko Xabier gaur gurean izatearen. Zoi, gonbidapenagatik.